sarreran aurreratu egin dugun moduan, Arantza Ibarrarekin egongo gara. Estreinaldiak, ez? Bai, hemen daukat, estreinaldiak. Aber, zer iruditzen zaizuen? Ba, konta iguzu. Danetarik dago gainera, orduan, hasiko gara lehen jendea zain, bueno, komikiak eta gustatzen zaienen, bai, batez ere ez dakit zuri gustatzen zaizun komikiak, Ba, ez naiz izan oso zalea, baina, bueno, noizbehinka bai, ez? Ba, bueno, Super López, jende askorek ezagutzen du Super López, ba, bueno, Supermanen parodia bat da, ez? Jan sortzaileari, ba, esan zieten, bueno, ba, nahi dugu zuke parodia bat egitea Supermanena, eta orduan, ba, hau sortu zuen, ez? Super López komikia, orain dela 40 urte, urte asko pasatu dira, ja, ez? Orduan, Juan López Fernández protagonista da Super López, eta Manuel Vázquez Gallego, bueno, izan zen marrazkiak egin zuena orduan, baina oraingoan zuzendaria Javier Ruiz Caldera honek zeukan gogoa eramateko pelikula hau, bere ametsa da, Anakleto egin zuen bebai, eta Spanish Movie, bueno, egin du gauza asko, eta Super López egiteko lehena ezin zen, ze efektu asko behar du, eta diru asko, eta badakizu, horrelako pelikula bat egiteko behar da, ez? Dirua eta, bueno, ez? Pizka bat teknologia apunta, ez? Orduan, zein da protagonista? Dani Rovira. Dani Rovira horrelako komedia guztietan, ez? Orain ikusten dugu, Dani Rovira dago, eta Alessandra Jimenez bai, eta Maribel Verdú gaiztoaren papera dauka, Maribel Verduk. Robot handi bat, ez, bera gidatzen ikusiko dugu. Orduan da pixka bat komedia erromantiko, esango dugu, komedia erromantikoa. Jende askorek TVO zalea dana, batez ere, komiki zalea dana, ez du topatuko asko berari gustatzen zaiona esango dugu komikia, ze gidoia egin dute pixka bat, Kobeagak eta San Josek egin dute gidoia, gaur eguneratzeko pixka bat, eta gags komedia puntu hori, eta, bueno, komertzialagoa izateko, ero jendeak barre egiteko, eta, klaro, hor egongo dira bi aukera, ez? Batzuk esango dute, ostra, divertigarria da, eta ondo dago, baina igual saleak direnak, ez? Zango dut, baina ez badago amenkak bat bakarrik uste du dagoela kak bat berat Janek sartu zuena komikian. Orduan, hor egongo da pixka bat eztabaida, ez? Film honekin. Divertigarria eta ondo pasatzeko aukera, bikaina da Super López ikusteko, jenderi gustatzen zaiena komikiak, gero superheroie hau ez dauka zer ikusirik Supermanekin, da parodia bat, bezala Supermanena, ez? Kostumbrismo puntu batekin, ez? Hori da, eta lehenako, ez dakit ondo eraman da dagoen, lehenako hori ikustea pelikulan, ez gaurko eguneko mundua, baizik eta lehenako mundua pixka bat ikustea, hori retro puntua, ez? Batzuk esaten dute, ez dela horren beste ikusten lehenako hori, ze, klaro, komikiak Super Lópezeko Zipizap eta Super López eta Mortadelo eta honedanak, ez? Daukate hori puntu retro, ez? Retro puntua, ez? Eta hori zai esaten da normalean. Freixerrek eraman zuen Mortadelona, da oso ondo eraman zuen, divertigarria eta ondo egon zen, ez? Zipizape badago filma eginda, ez daukana zer ikusirik. Nik uste dut komikiarekin, baina, bueno, umeek eta jende askorek joan ziren ikustera. Bai, eta gauza berri bat, ez? Bai, gauza berri bat, ondo iristen zain, niri horrelako gauzak egitea. Ez dakit, gero Tequila taldea, musika dauka Super Lópezek, pixka bat bai joateko atzerutz, esaten den bezala, eta gero cameo bat dago Berto Romerora, bueno, danetarik dauka pixka bat, nik uste du jendeak gogoa izateko ikusteko. Gero, zaleak direnak ez dakit zer pentsatuko duten, ez? Nien naiz izan nolako zalea Super Lópezena, irakurri izan ditut komikiak asko gustatzen zaizkit komikiak. Gehiago nintzen, igual Zipizap eta horrelakoak, ez? Gehiago gustatzen zaizkidan horrelakoak, baina, bueno, Super López bai ondo zegoen. Orduan, a ber... Bai, ea pausu honetan ikusentzunezkotan. Hori da, nahi baduzu ikusiko dugu trailerra. Ea. Siempre decía que tenías algo raro. Bueno, la gente es que habla mucho. ¡Ayuda, por favor! ¡Los frenos no me responden! ¿No te parece que esconde algo? Bueno, pues no sé, chico. A mí la verdad es que Juan me parece de lo más normal.
¿Que voy a esconder yo? Sí, ¿no? ¿Pero qué hace? ¡No lo sé! Cariño, eso no es un bebé, eso es un señor enano. Quitándolo del bigote, todo lo demás lo veo normal. Parece un tío con superpoderes y toda la vaina aquí en España. Un superhéroe tiene que ser americano. ¿Qué va a ser? ¿Nacido en Arguijuela de Todos los Santos, provincia de Cáceres? Mira, hijo, en cualquier otro sitio te valorarían muchísimo. Estamos ante el arma definitiva. ¿No vais a decir nada o qué? Te queda tan mal que no me sale ni reírme. Por si coges frío, te lo pones así, en plan manta zamorana. Tiene poderes, que yo lo he visto. Clavo que sobresale pide martillo. Si destacas, te machacan. Gente con poderes no existe. Nada, Juanito, que no se lo creen. Venga, vuela. Escúchame bien. En este país, para ser feliz, hay que ser mediocre. Ay, Dios mío, que se ha esclafado. ¿Todo bien? Si te ves en un altercado galáctico, lo que tienes que hacer es arrancarte la ropa así, a jirones. ¿Ves, papá, que no es tan fácil? ¡Que yo tengo las uñas! ¡Venga! Dejadme, que si no, no aprendo a hacerlo solo. Bueno, eta aldatzen dugu orain, ez? Joaten gara komiki batetik, Espainiako pelikula batetik, orain joango gara estatu batuetara, ez? Beti dago estatu batuetako pelikularen bat, Bai. Arraroa da, ezta? Bai, Ez bai. egotea, ez? Filme bat. Eta hemen daukagu A la sombra de Kennedy. Honeaz izenaz, jende guztiak daki, ikustera doana, Kennedyri buruz izan behar dela zerbait. Baina hemen kasuan, biopik bat da, Lyndon Baines Johnson, lehendakariaren biopik bat da. Orduan, zuzendaria oso ona da, Rob Reiner, pelikula asko egin ditu. Nik ez dakit zuk gogoratzen duzun La princesa prometida, ero Cuando Hal encontró a Sally. Dira pelikula jende guztiak ezagutzen dituenak. Bai. Da zuzendari bat izango dugu, Algunos hombres buenos. Pelikula oso onak ditu, ez? Orduan hau pelikula egin du Woody Harrelson protagonistarekin, Jennifer Jason Leigh bai agertzen da, eta Bill Pullman aktore onak daude. Bera Woody Harrelson dago makeatuta, baina beste bere itxura ez eukitzeko. Eta orduan hemen ikusten da, zelan A la sombra de Kennedy, ez horregatik, zelan bera zan lehendakari ordea epini zuen, berak John Kennedyk ze hegoaldean, estatu batuetan hegoaldean, oso ona jendeari asko gustatzen zitzaion hau gizonak esaten zuen gauzak, eta hori ezenla John Fitzgerald Kennedy bezain liberala, ez? Ezen ainazkea, baina hil egin zen, ez? JFK, eta orduan hau lehendakari bezala epini behar izan zen, 36. lehendakaria izan zen estatu batuetan, orduan honek paper gogorra auki zuen, ez? Claro, ze jende guztiak, JFK. Bai, konparaketa. Bai, ez, konparaketa zelako ideia onak zeukan, eta zelako. Orduan, ideia onak auki zuen JFK-ak, eta honek erun behar izan zuen, ez, benetan. Akzioa esango duguen, ez? Bai. Orduan, eskubideak baltzenak eta jende guztianak, eta berak eraman zuen aurrera, baina parte txarra bai JFK-nena, Vietnameko gerran sartzea eta hori dana, berak ere bai, eraman izan behar zuen. Orduan, ez, horri buruz da pelikula pixka bat zelan parte ona, baina gero bai parte txarra JFK-ren ez dela eraman behar izan zuen hasieratik amaiera arte, ez? Ez zuen, nahi dut esan egon zen, gutxi gara 6 urte batero, lehendakari bezala, da ez da gogoratzen izango bazen bezala Kreston lehendakaria, ez? Baina horregatik batez ere, ez? JFK bat, Kreston ideiak eta Kreston ametsak zeukana, ez? Eta orduan, klaro, berari Kreston papereta, ez? Bai, listoia altua zegoen. Listoia oso altua, eta gauza honak, aurrera eman zuen, berak jarraitzeko, ez? Hor, baina gero gauza txarrak ere bai, klaro, hor barruan zeuden, bai, ez? Konparaketak ere bai, eta orduan, zuzendari ona daukagu hemen, egia da, zuzendari ona daukagu, eta orduan,
nik uste dut hau biopika, gustatzen zaienei batez ere horrelako mundua pixka bat, ez pasaizu gustatzen Estatu Batuetako politikako kontuak, nik uste dut naiz eta pelikula oso ondo eginda egon, ez? Baina, bueno, hori, aldea dago, zuzendari hon bat dagoenean eta ganoraz egiten direnean gauzak eta kontatzen dizunean, zeberak nik uste dut zuzendariak Rob Reinerek nahi izan duela hau gizona atera pixka bat eta aldarrikatu bere papera, pasatu zen pixka bat, hiltzen JFK eta horregatik epin izuten hau eta listo, eta horrela, baina berak ere egin zuen gauza asko, bai, ez? Bai, bere garrantzia, bai, gauzak bere lekuan kokatu. Bere lekuan pixka bat kokatzeko, ze beti hitz egiten da JFK, ez? Kennedy familia, eta honek ere bai, aurrera eman zuen gauzak, ez? Berak esan zituenak, ez? Txarrak eta onak, gauza biak, baina berak eraman zuen aurrera, ez? Itxura onak. Orduan guazen nahi bazu, ikustera, aber trailerra. Convention fever grips Los Angeles. The only major threat to Kennedy's hopes is Senate Majority Leader Lyndon Johnson. Sus delegados están reunidos con Kennedy ahora mismo. ¡Jacobo! Teddy, señor. Dios, son como una plaga. Sorprendentemente, el senador John Kennedy ha ganado las primarias en... ¿Qué? Hola, Jack. ¿Te importa que te haga una pregunta, Lyndon? ¡Has perdido la maldita cabeza! Todos los progresistas lo odian. Necesitamos a los sureños. El poder no está en la vicepresidencia. El poder está donde va el poder. Supongo que los Kennedy no cazan muchos ciervos. John Kennedy ha sido elegido presidente de los Estados Unidos. Necesito apoyo con los derechos civiles desde el principio. Quizá escuchen a un sureño que nos apoya. ¿Qué te hace pensar que nos apoyará? Los Kennedy deben odiarte. Esos críos no van a decirnos cómo gobernar en Georgia. Perderá el apoyo de las personas que le han apoyado. El tren está a punto de salir. Puedes subirte conmigo e intentar ralentizar el maldito tren. Si voy a presentarme en el 68, necesitaré caerles bien, joder. Cerrad la puerta. ¿Cómo no iba a gustarles? Tenemos a Martin Luther King escribiendo cartas desde una celda, una vergüenza a nivel mundial. Si usted envía esta propuesta ahora, nunca será una ley. ¿A qué esperamos? Un nuevo líder ha nacido. América tiene un presidente sureño. No pierdes el tiempo, ¿verdad, Lyndon? ¿Cómo dices? Hubiera preferido no hacerlo así. Kennedy era un hombre con grandes ideas. Ahora el país necesita un hombre que las haga realidad. No habrá más compromisos. El objetivo es hacer de la visión del presidente Kennedy una realidad. Esto definirá tu presidencia. Bueno, eso espero. Eta, bueno, Estatu Batuetatik beste lurralde batera goaz, baina oso ezberdina Uruguai puntara, joango gara, eta Uruguaitik ez dira etortzen normalean filmak. Oso gutxi etortzen dira, ezta? Bai, hemen ez ditugu komentatu, ez? Horregatik, normalean, estreinaldiak Estatu Batuetan, eta, bueno, general, ez orokorrean horrela izaten da, baina Uruguaitik daukagu hau, La noche de 12 años, Álvaro Brechner da zuzendaria, eta Antonio de la Torre aktorea, espainiarra, bertan filmean dago, eta Txino Darin, Ricardo Darinen semeare bai dago, eta orduan, da diktadura militarra Uruguaien egon zenean, 1973an, hor, liburu batean dago oinarrituta filme hau, benetan gertatutakoa da, zelan mugimendu gerrillero Tupamanos hiru pertsona horkoak baitu zuten preso kartzelan, ez kartzelan, baizik eta potzuetan, zuluetan, edo zelan izan zituzten beraiek, zate bezala bizirik bazaudete oraindik, ez zaituztegu hilko, baina zoratu egingo zaituztegu eta edo egingo, ez? Eta orduan oso pelikula gogorra izan behar da hau,
ez da jende guztiarentzat, ze oso gogorra da ikusten dalako planoekin, gertu-gertuko planoak eta zelan bizi izan zuten horrek urteak. Eta hori liburua idatzi zutena hiruretatik birek idatzi zuten hori liburua. Deitzen da Memoria del Calaboz. Orduan, beraiek idatzi zuten hau liburua, eta hor dago oinarrituta hau filma, ez? Eta orduan zelan ikusten da, zelan psikologikoki eta edoze egin zioten hirurei, ez? Ez hirurei bakarrik. Hiru agertzen dira hemen pelikulan, baina 9 zen ziren, ez? Eta hiruretatik bat, Antonio de la Torrek egiten duen pertsonaia hau, lehendakari, Pepe Mujica, lehendakari gero izan zen Uruguaien. Imagina zenba gauza gertatu, bizi izan zuen, eta gero, lehendakari izan zen Uruguaien, ez? Orduan, oso film gogorra da, beraien, kamera oso gertu-gertuan ipintzen da beraien beltzaren, beraien ikusteko, beraien argaltasuna, beraien sentsazioak, eta urduri daudenean kamera mugitu egiten da, da pelikula bat, ona, baina gogorra. Eta aukeratu dute Uruguaien ordezkatzeko, Oskarretara eramateko hartzen duten Uruguai, ez? Ordezkatzeko. Orduan, goietan bebai, eta egon dira Veneziko mostran aurkeztu zuten, eta zinemaldian bebai Donostin, eta Biarritzen, leku askotan egon dira eta orain heltzen da jende guztiak ikusteko. Eta erantzun positiboa, ez? Bai, erantzun oso positiboa, baina esaten dute bebai, ez dela dan, oso gogorra da, eta naiz eta momento batzuk izan, modio, punto, beraien artean zeukaten lenguaia bat, hizkuntza bat ezin zuten hitz egin, bakoitza zegoen zulo batzutan, esan gartzela ere, esan ezabez, eta orduan soinuekin, kolpekin hitz egiten zuten beraien artean, eta izan behar zen hori, imaginatu, ez? Ezin da imaginatu, baina oso gogorra, ez? Eta orduan pelikulan ikuste dut dagoela hori, ez? Dana eraman da, ez? Sentsazio hori bizitzeko bai, ez? Goazen ikustera, trailerra. Estos tipos no pueden hablar con nadie y nadie puede hablar con ellos. Nos llevó años ganar esta guerra. ¿Cuál es su nombre? Eleuterio Fernández Huidobro. Mauricio Rosenkopf. José Alberto Mujica. Retírese. ¿Se alimenta bien? ¿Come? Tendríamos que haberlo matado en su momento. Ahora lo vamos a volver locos. Ustedes ya no son presos. Son rehenes. El escritor. Hay una chica que me gusta. ¿Puede ayudarme? Hace 7 años que no leo. Tiene que agarrarse de lo que pueda, Mujica, en este momento. ¿Es creyente? ¿Cree en Dios? ¿Qué Dios haría esto? ¡Quiero mi lleve mi pelea! Una mariposa. Lo siento, pero su hijo no se encuentra disponible. ¿Y dónde está? Vos tenés que resistir y no dejes que te mate. Y ustedes querían cambiar el mundo. Yo hice lo que hice porque creía en lo que hacía y acepto mi castigo. Y ni usted ni nadie va a darme por derrotado. Sobreviva. Falta poco. Eta, jarraitzen dugu bai nahi dut esan, beste, ez dauka zer ikusirik, baina Iran, beste lurralde ezberdina daukagu, Iranera.
Uruguaitik Iranera, oso ezberdina, baina, bueno, Iraneko filmak ez dira heltzen, ona. Eta gainera, Jafar Panahi zuzendaria oso ezaguna da, film asko egin ditu ja, baina debekatuta dauka zinea egitea. Bai. Bere lurraldean debekatuta dauka, eta ezin da atera Iranetik. Baina berak eskutuan egiten du, orduan. Hemen heltzen da tres caras. Hori oso radikala delako edo... Ez, Iranen artisten persekuzioa dago, iristen zaie zinea eta horrelako gauzak egiten dituzten jendeak, aktoreak eta oso askeak direla, oso liberalak eta oso badakizu ez, beraien pentsakera da. Orduan, filme hau horri buruz da berez, da kritika bat, pixka bat, umore puntuarekin, autofikzioa da, bera agertzen da filmean. Zuk imaginatu, bera debekatuta badauka egitea, ze gauza behar duen, ez, filma egiteko. Lehenengoko filmak egiten zituenak egiten zuen barruan danak. Baina orain kanpora atera da, eta hau road movie pixka puntua dauka, ze kotxean agertzen da, ez, bera. Eta aktriza Benaz Jafari, orduan gauza da neska gazte bat, Iraneko neska gazte bat, nahi duela aktorea izan, ez diote uste bere familiak, eta oso debekatuta dago hor, artisten mundua, badakizu emakumeak oso txarto daudela hor, eta bai nahi du aldarrikatu hori. Orduan, horren eskak, gainera agertzen da mobilaren, badakizu mobilekin grabatzen duzunean ikusten dela, pantaila osoan agertzen bada bakarrik horrela agertzen dela, ez? Vertikalean, ez grabatzen baduzute. Agertzen da zinean, neska batek grabatu duen bezala, hil nahi duela bere burua, aktriza, aktorea nahi duelakoa izan, bidaltzen dio hori, honeak aktoreari, benetako aktorea dana, bere buruaren papera egiten du, berak Benaz Jafarik honek, eta bai zuzendaria eta bera joten dira, bere herrira, berarekin egoteko, ez dakite bere burua hil duen, edo ez duen hil, baina nahi dute ez, eta horri buruz da, tres caras dira, bera neska aktorea nahi duena izan, hau Andra ja aktorea dana eta badakina zertan mugitzen den aktorea izatea eta oso nahi dute zan oso arazo askoko nahi dute zan profesio bat da Iranen eta debekatuta dago eta gauza asko pasatutakoa da. Eta gero hirugarrena dago nagusi bat, Andra nagusi bat herrian, bai aktorea dena. Orduan, hor joaten gara, deskubritzen horrek hiru aurpegiak, hiru emakume, hiru adin, ezberdin, ez? Eta ezberdina da, esaten dizuen bezala, berak egiten du bere papela, zuzendariak, baina fikzioan, ez? Bai, metafikzio total. Hori da, metafikzio totala. Niri gustatzen zait horre puntuak. Gidoia gainera, Kansen irabazi du gidoia, Eta bai eukidu, nik uste dut jendeari asko gustatzen zaiola, bizka bat, zeo zer ezberdina egiten duzunean, eta gainera eskutuan, eta gainera bizka bat, daukanean hori puntua, ezta? Eta aldarrekatzen du gainera, emakume adin ezberdinetakoak horri Iranen zelako txarto dauden, eta baina humor erabiltzen du gainera. Nahi bat oso ikusiko dugu, bizka bat, aber. زندگی برام رسیدن به چیزی که دوست داشتم. خانواده‌ام میبینن، فیلم‌های شما رو دیدن، حرفتون رو گوش میدادن. برام راهی نمونده بود دیگه. جعفرین افتخار نفتن ببخشید شما مرضیه میشناسی؟ kız vardı ki danışgahta kabul olup onu diyorum. Sen gelmişsen öz müştüründen ödün, bir tane öz başına kızdan ödün gelmişsen. Biz de değilik be canım, sen kendi müştürü. Geçin baba, gidin elbise. Oh baba, bunlar şimdi gelip benimle. Şunlar okumayacaklar. Artık سه روزی که مرضیه رفته از خونه بیرون برنگشت. هوای دانشگاه چه زد به سرش. میدونستم آخر عاقبت خوبی نداره. گفتیم شوهر بدیم، شاید دانشگاه یادش. 3 روز ازش خبر ندارن اینو مرده؟ Ya. Bir tane bu vur. Ne? Bir tane bu vur. Bu vurur mu?
بعد از این ده دیگه ای هم هست؟ تو ده، توی کوها، دره ها همه سکون دهه. Nana niye burada yatıpsan? سلام داداش برم آخرت امده. یه الف بچه هممونو گذاشته سر کار. نه تو ده اثری ازش هم. Bueno, eta orain, lurralde ezberdinetan gabiz, eta goaz, Bretañan dira, beti bai egoten da filmeren bat, ez? Bai. Hortik ez da zaila, ez? Beza, nahi dut zan normalean estatu batuak eta, ez? Bai, badukate... Beti, erresumako batua beti egoten da. Orduan hemen, el veredicto, la ley del menor, hau, liburu batean dago oinarrituta, Ian McEwan, liburu batean dago oinarrituta, eta daukagu Emma Thompson handia, da kriston aktorea. Emma Thompson, nik zinemaldian ezagutu nuen momentu txiki batean horrela, eta gainera oso jatorra da, oso humila, bueno, da... Niri iristen zain, emakume, ez bakarrik, izan, da, Oskarretan egon da, beste pelikula egin du, baina da oso humila eta xumea, ez dakitzen izan, ez? Baina, bai. Horrela izan beharko lirateke guzti. Danak, bai, ez? Baina danak ez dira horrelakoak, baina hau bentzat oso jatorra da. Eta hemen agertzen da Emma Thompson, bere papera da epaiaren egiten du, epaile oso serioa, horra. Eta dago mutil gazte bat leuzemia, minbizia dauka leuzemia, eta testigo de Jehovakoa da, testigo de Jehovako semea da, eta badakizu testigo de Jehovan transfusioak, odolan transfusioak eta... Bai, ez dute debekatutako. Debekatuta daukate, orduan, bera hil egingo da, ez badu eukitzen transfusioa bat, orduan bera Emma Thompson, pertsonaia, bai, dago pasatzen momentu txar bat bere gizonarekin, gizona kadarra jartzen dio, bera, bueno, kriston momentu txarra dago pasatzen, eta bere mutilaren gana joaten da, konbentzitzeko pixka bat, bueno, esateko ez transfusioa egin behar duela, ze bestela hil egingo dela. Tamen, pelikulan pixka bat berba egiten dute moral, punto morala zer dan ez, destinoa, ero pertsona batzuk aukeratzen dute, ero zuk aukeratzen duzu hiltzea, ez, pixka bat hitz egiten dute hori punto, ez. Gero berak ez duki semerik, bere pertsonaiak eta gizonak ez dute duki semerik, eta orduan, hori mutil gaztea, 17 urteko mutil gaztea, ez, dauka hori puntua, como bere seme izango bazen bezala, baina gero punto romantiko, nazte, porrazte hor badago pixka bat, ez, ze ematen du berak dakarrela errosei guztiak eta berak dakarrela erantzun guztiak, baina konturatzen gara, ez, bere emakume baten barruan zema gauza, ez, oso pertsonai komplikatua dauka hemen, eta oso aberatza, aktore batentzako, bera dan aktore batentzako, esaten dute bera dela, hemen pelikulan, baina, bueno, ziur, ez dakit, Oskarretarako, ez, baina horrelako pertsonaiak normalean, hain ondo, ez? Bai, landuak ez, bai. Bai, eta horrelako gauza... Krisiekin edo... Bai, krisiekin eta gauza txiki asko dauka pertsonaiak, ez, hotza, baina ez da hotza, baina komplikatua, baina, bueno, ez? Bai, tonu askotakoa. Bai, eta orduan, ikuste dute Emma Thompson hemen, ez? Richard Eyre da zuzendaria, Diario de un escándalo eta Belleza prohibida pelikula egin zuena, oso ona da, bai, zuzendari bezala hau, eta nik uste dut, daukala bere komplexitatea, ez, puntua, ez? Ez dela pelikula bat, nahi zutzen psikologikoki, gauzazko apurka-apurka, gauza txikiak, ez? Matiz tono ezberdinak eta, bueno... Beste proposamen bat. Beste proposamen bat. Stanley Tucci da bere gizonaren egiten duena, Juegos del Hambrekoa, horre bai dauka papera bai, bueno, ez? Bigarren partea, berari laguntzen diotena... Bigarren lerrokoa. Bai, ez? Mutila gaztearen egiten duena, Dunkerke egin zuena da, eta hirurak daude oso ondo, baina esaten dute beraia dagoela, ez? Bereak betetzen duela pantaila guztia, esaten dute, ez? Ikusi beharko da. Orduan, goazen, ikustera, trailerra.
Me llamo Fiona May, pero en el tribunal soy su señoría. Siempre estoy muy ocupada. La ley puede apropiarse de tu vida. ¿Vienes a la cama? Mañana es el juicio. Vale. Su señoría la esperan. ¿Todos en pie? Fiona, ¿podemos hablar? Disculpa, he tenido un día largo. No sé cómo decir esto. Creo que quiero tener una aventura. ¿Qué? Te quiero. Estamos destinados a estar juntos, pero ya ni siquiera nos besamos. Diga. Hay un juicio urgente, señoría. Adam, el demandante, tiene leucemia. Sin embargo, él y sus padres son testigos de Jehová y las transfusiones de sangre van contra su religión. Me gustaría escuchar a Adam en persona. Has venido a que cambie de idea. ¿Por qué están mal las transfusiones de sangre? ¿Por qué pasan cosas malas? Torturas, mentiras, la infidelidad en un matrimonio. ¿Cuál es el propósito de tu silencio? La gente piensa que te han influido tus padres. Yo tengo que decidir si es así. La salud del niño es la principal preocupación del tribunal. La vida es más valiosa que la dignidad. ¿Recuerdas cómo éramos? ¿No lo echas de menos? Su señoría, tengo muchas preguntas que hacerle. Creo que me ha acercado a algo. Mi deliciosa aventura. Fiona, dime algo. Creo que este joven podría responder a todas sus preguntas, pero se está muriendo. Es solo un niño encantado. Adam recuerda toda la vida y el amor. Es un día angustioso en los reales tribunales de justicia. Su señoría la esperan. Bueno, eta oraingoaz Danimarkara, beste lurralde batera, bai. Danimarkara, eta hemen daukagu Danimarkara bi, eta oso ezberdinak. Helen hasiko garea, Guiltyrekin, Gustav Möller da zuzendaria, eta, Buriet pelikula ez dakiteko goratzen zaren, Encerrado, Rodrigo Cortesena, dauka hori puntua zergatik leku batean egiten dalako dana leku batean, ez? Baina ez da Buriet bezala akzioa barruan dela, baizik eta akzioa kanpoan gertatzen da, baina protagonistari denbora guztien gaude begiratzen zen. Protagonista da, polizia bat, larrialdeko telefonoak hartzen duenak eta polizi bezala, ez diotena guztien polizi bezala egoten, zerbait gertatu dalako, orduan bera dago telefonoak hartzen. Eta hor, telefono hartzen dagoen bitartean, emakume batek deitzen du esaten baitu egin dutela, eta orduan bazten atentzioa, eta berak telefonotik egin behar dudana. Mugitu, zu joan horra, zu bestea, gero semea bestea hitz egiten du, tentzioa dago, baina denbora guztian gaude bera ikusten, bere planoak, eta baina izaten dute dagoela oso ondo hau pelikula, lokalizazio batean, pertsonai bat daukagu, baina jende askorekin hitz egiten du, baina gaude bizitzen, besteen, gauza guztia gaude bizitzen. Bai, jokatzen du ez dakigunarekin eta ikusten ez dugunarekin. Eta soinua da garrantzitsuena hemen, soinua da oso garrantzitsua, zer hitz egiten duten, zer entzuten dugun, zer zati ez dugun entzuten isiltasunak. Soinua hemen pelikulan da, baina klabea. Da Sundance publikoa, saria hartu du, Zemintxin gidoia bebai, zine europeoko gidoia, aktorea, bebai, sari asko izan ditu, nik uste dut, La Ventana Indiskreta Alfred Hitchcockena bebai, hainka apurtuta zeukalako, denbora uzin lehiotik begira zegoen, eta berarekin bizitzen dugu dana, hor puntuan dago, ez? Eta berdina hor ikusten ez dena, edo entzuten ez dena. Hori da, dana da, hor bai dela oso garrantzitsua, gidoia, historioa, eta gero ondo eramatea, baina nik uste dut da, eske izte zait hau pelikula, dala ideia oso ona, ez? Eta meritu handikoa. Meritu handikoa. Ezaten egotea ordu bat eta erdi, ero bi, hor? Mantentzea, ez da? Bai, eta ekoizpena ere errazten du ez, lokalizazio batean, denbora guztian,
baina historioa ona izan behar da hor egoteko denbora guztian, historia hor garrantzitsua, bueno, danetan da garrantzitsua, baina hemen ezin duzu truko askorik egin, ez bada historia ona, ez? Bai, horrela da. Bai? Guazen ikustera trailera, ikusiko duzu, a ber. Emergencias. Me he caído de la bici y me he hecho daño No cuelgue. en la rodilla. ¿Emergencias? Me acaban de atracar. ¡Vengan rápido! ¿Ha consumido drogas? Tengo mucho miedo. Pero es culpa suya, ¿verdad? Jefe. Con suerte, mañana volverá a patrullar. El teléfono. Emergencias. ¿Hola? Iben, ¿es usted? Hola, cariño. ¿Ha bebido? No, ¿qué va? Cuidado. ¿Con quién está? ¿La persona que está con usted sabe que nos ha llamado? No. ¿La han secuestrado? Sí. ¿Iben? ¿Quién es? No te metas. ¿Va a volver mamá? Soy policía. Yo protejo a la gente. Alguien nos necesita. Este no es su trabajo. Síguele. Mierda, ha salido de la autopista, nos habrá visto. ¡Joder! Le prometí a una niña de 6 años que su madre volvería a casa. ¡Basta! ¡Déjame en paz! ¡Iben! Itxura ona dauka, ez? Bai. Eta, bueno, Danimarka, ostabe Danimarkan daukagu, arraroa dela animazioa. Danimarkako, eskerrak etortzen direla, pixka bat gauza ezberdinak, ez? Beti izan beharrean bardinak, gero eta gehiago daude, animazio ezberdinak daude. Hau da, La increíble historia de la pera gigante, eta euskeraz ere daukagu filma, udare erraldoiaren historio harrigarria. Euskeraz nahi dutenak ikusi daukate aukera. Ikusteko, umentzako, oso onda, orain gaude Euskaraldian. Bai. Ikusten duzu Belarri Prest. Belarri Prest eta... Naiz eta hobiz izan. Bai, baina, betetzen ari dut, entzuten naiz, bai. Bai, hitz egiten be bai, ezta? Bai, bi gauzak, bai. Bai, nik hartu beharko dut horrelako bat. Non eskatu duzu? Nire kasuan, euskaraldia.eus webgunean sartu eta hor inskribatu zaitezke. Bale. Bueno, nik epini du Facebookenan eta esan, bueno, beti hitz egiten dut aldudan guztiekin, ez, euskaraz. Importa duena da hori, ez, azkenean. Hori da, ez, azkenean, bai, gehiago da, mintzatzea. Homen aukera daukagu euskaraz, ez, udare erraldoiaren historio harrigarria, euskaraz nahi dutenak entzun, Belarri Prest joatea, ikustera animazioa, eta hemen daukagu elefante bat eta katu bat. Elefantea deitzen da Sebastian eta katua Mino, elefantea beldurtuta dago elefantea, eta katuak dauka beldurra urari. Orduan, aurkitzen dute, alkatea, herriko bertako alkatea, desagertu egin da, eta alkate orain daukatena oso txarra da gaiztoa, eta orduan derrepente agertzen zaie itsasoan, horri bat idatzita lehenako alkatearena irla batean desagertuta, misteriozko irla batean, eta ea joaten diren beran bila, eta hasi bat dago bertan, ez, boteian, paperarekin. Baina beraiek hain beldurra daukaten urari, eta beldurtia da eta bestea, pasaten dute, hau ez da izango horlako hori, baina hasi ez hartzen dute, eta ez, udare handi bat agertzen da hor, eta orduan komplikatzen da gauza guztiak, eta abenturan, ez, murgiltzen dira biak, beldurtuta biak, baina apurka-apurka. Oso ondo dago, batez ere, beldurrak aurre egiteko, ikusten da zelan aurre egiten duten, beldurrei, eta 3 obstakulo daukate, ez, pasatu behar dutenak, piratak, dragoia, eta itxaso iluna, ez, gabeko itxaso iluna, ez dakiguna zer gertatuko den hor. Orduan, punto surrealista asko dauka,
filme honek, punto surrealista asko dauka, eta da ezberdina, eta imaginaziozkokoa, baina batez ere, gustatzen zait hori, gero eta jende beldurtiagoa gara, eta ez zaizu iristen gurasoak umei gehiei babesten diela, eta beldur gehiei sartzen diela, beraien beldurrak ere pasatzen die umei, eta askotan ikusten dut gero eta beldurtiagoak direla. Bueno, zu ni baino gehiago jakingo duzuzuk, ze gainera askotan umeendako istorioak sortzen dituzulako. Claro, gero ikastolata jote zara, baina askotan gertatzen zait ikustea hori ez, ez horrez naz, beldur asko ikusten ditut, ez? Dago kontraste asko, eroz daukate beldurrek ez ebez, ero beldur asko daukate, ez? Baina edo ze gauzai, eta ez egin hori, erori egingo zara, ez egin, baina ezker hori egin behar dira, eta ikasi egin behar dute, eta gauzak egin behar dira, baina ezker egin da, zauri txiki bat ere ez? Orduan, babestuta gehiei, ez, daude umeak. Orduan, hau, nik uste dut ondo etorriko zaiela bai pixka bat, ez? Bai, ausardia ona dela, ez? Gurasoei, ondo etorriko zaiela bai pixka bat, ez? Ze pentsa ematen duelako. Askotan hone gauzak egoten dira, umeak divertitzen dira, baina mezua gurasoentzat doa. Bai, azkenean beraiek dira, beraiekin zinemara joaten direnak, ez? Hori da. Bakarrik ez dira joango. Bueno, zer iritsi, ez? Zein gustatu zaizu gehien? Kennedyrena nahiko interesgarri iruditu zait, eta baita Uruguaikoa. Da Uruguaikoa ere bai. Bai. Oso, bueno, ez gaude ohituak horrelako pelikulak ikustera, ez? Bai, oso, ezberdinak pixka bat, eta gero, daukagu aukera oso ezberdinak, ez da? Bai. Jendea nahi badu, bentsat aukera ezberdinak, ez? Dauka dramak, lurralde ezberdinekoak, eta bueno, ez? Bai, eta hori ere gainera horren alde egin behar da, ez? Bai, jarraitzeko eta ekartzeko baita. Karo, niri Danimarkakoa hori telefonoaren esan dizudana bai, iristen zait... Bai, ere, ez nuen gogoratzen, bai. Hori izan zait, horrelakoak gustatzen zait ikustea, ze asko ikasten da zinemari buruz asko, ez? Ikasten da bai, zelan, zenbat buelta eman diote buruari horrelako zerbait lortzeko, ez? Da soinua, bai, soinua hain garrantzitsua dan, bai? Bai, eta aipatu duzun gidoia ere, hor mantentzea interesa. Bai. Bueno, aukera asko daukagu. Bai, eta nahikoan itza, bai. Oso ondo. Bueno, zuk orduan animatuko zara, asteburuan zinemara joateko eta... Bai, ni gustatzen zait zinemara joatea, eta hori bentzan nahi dut ikusi. Osea, danak iristen zait onak ikusteko, baina hori da buruan sartuta lehen. Bai, babestu behar da. Hori da. Eskerrik asko Arantza gurekin egoteagatik, eta hurrengora arte. Hurrengora arte, bai.